ardurarekin, baina ez dagoela burutu, eta esatea niretzat oso oso sentitu naizela hemen, eta esatea Lazar teoria niretzat Mike Unaren galdera ere, eta ez ditudala usten, hemen dikan ere ikusiko nauzuelako, baina eta beti izango naiz Lazarteren alde zeo zer egiteko gauza, eta bakarrik esatea guztiei sorte ona izan dezazuela, pertsonalki, politikoki, beste gauza bat izango da, eta hemen geratzen zaiteztenak jarraitu lanean, eta datorren legealdian mesedez, erregelamendua eta horrelako gauza burutu. Ez dakit, egia esan hori pentsatzen darako despedida bidea, urreko plenoa eta gero, urreko plenoa presupuestoak direla eta igual izkanbila sortzen da, gaur nahiko laizai gaude. Ez dakit, nire bat zure. Jesus ez dut esaten du, eta ia dozago, ados horretan zaudote, kasuek esaten du, berak bazitula jendera batzuk egiteko, baina denokaduz baldin bagaude, eta turno bat bertzen dugu, gure sentimentua edo adierazteko, egiten dugu. Batzuentzat gehiago, batzuentzat urte berezik izan direla. Nire kasuan, zer esan dut, nork izan ziren hemen egongo nintzela, eta alertatik berezia. Egia da, lau uste hauetan denetarik egon da, batzuetan denok asmatu dugula, segurazko nahi baino gutxagotan, eta denok ustut ere bai, okerrak egin ditugula. Segurazko nahi baino gehiagotan ere bai, segurazko ez. Baina, nik uste dute zaitu garela, ondoen egiten, gauzak egiten, eta zuk izan moduan, egia da, batzuk jarraituko dugu, suposatzen dut, auskalo, zoaitik, sorpresak egon ditezke. Beste batzuk, ez? Erabakia hartuta duzuen, bai personalean, maila politikoan, bakoitzak bere mailan erabakia hartuta du, jarraitzeko. Etorkizuna hemen dago, aurre bako diogu, bakoitzak bere arlotik jarraitzen dugunok, uste dut saiatu behar dugula, hori erentzatakoa ez, asmatu ditugunetan, gehiago saiatzen, eta batez ere, asmatu ez dugunetan, egindakotik eta hartutako eskarmentutik eta ikasitakotik ikasten, gezki egindakoak garriro ez egiteko, eta azkenean zuk esan moduan, Lazar teoria da herria, Lazar teoria da nola defendatu behar duguna, eta nik uste dut, eta horretan, adostasun osoa dagoela, gure asmo honenak jarriko ditugula. Quisiera agradecer, después de los 29 años que llevo en este ayuntamiento, a todos los compañeros corporativos, pues las ayudas, hemos tenido momentos muy agradables, momentos muy tristes. En este momento me acuerdo, como no, del compañero
Arespe, que fue asesinado por ETA. Los socialistas hemos conseguido transformar este pueblo y hemos hecho muchísimas cosas.